Naiz irratian, bigarren kafea. Astelena, euria, hilabete bukarako malda, osagi guztiak ditu egunak, ahaztezina izateko. Ongi etorri bigarren kafearen laborategira, egia esan zuen falta somatu dut pixka bat. Bai, esan digute zertan ibilizean, Bai, Bai, Twitch-lariek esan zuten, ez zinela etorri dantza klasetera joan zinelako. Ui. Nik hori ikusi nahi dut, Baina, dantza ingo dugu. Nahi duzunean. Venga. Danak begirege dantzan kalie eurize da eurize da. Hau bai, astelena hasteko modua, gaina berri honak dazkagu. Bai. Itzalitzat jo dute Bidasoko sutea. Gauean botatako euriek Erlaitz mendian eta Nafarroan aktibo zeuden fokuak itzaltzea albidetu du. Bueno, eta kiroletan ere albiste honak, Maialen Txorraut olimpiar txapeldunak garaipen bikoitza erdietsi du Espainiako kopan. Eta Basque Teameko beste berekide diren Inigo Llopis eta Naia Zudairek ere ondo bideratu dituzte euren denboraldiak Tokioko Paralimpiar jokoetara begira. Bueno, han ikusten ditugun, badirudi Llopis behintzat ikusiko dugula eta Zudaira kasu ere bai. Berri honak eta berri on gehiago gaur hasiko da Gasteizko Euskal Zinemaren astearen 37. edizioa 2020ko Euskal pelikula azpimarragarrienetako batzuk erakutsiko ditu. Hala nola, Akelarre, Ane edota Baby. Ui, trena, hauan eda. Nik uste nuen trena Tokiorako trena zela. Goia sarietarako bigarren kafearen kiniela egingo dugu laizzer, eta parte hartzeko aukera izango duzue. Kontatuko dizuegu nola. Beraz, badakizue, hasi filmak ikusten. Ainhoa Marsolekin egingo dugu kiniela datorren astelenean, bera baita bigarren kafeko zinema ditua. Baina gaur, telesaitara joko dugu. Entzule batek kaldera bat bota zigun, eta hori erantzuten saiatuko gara. Plataformak daudenetik seriak hobeak aldira? Eta beste galdera bat erantzuten saiatuko gara Goiurirekin. Ligatzeko aplikazio daudenetik ligatzea errezago alda? Ikusiko dugu bai. Eta gainera desamodio digitaleko kontzeptu batzuk azalduko ditugu. Ghosting, benching, orbiting, eta euskaratzen saiatuko gara. Izan ere atzo 10 hizkuntzen eguna izan zen. Iotz mintzako nata hanbeste maite duzuna. Eta ama hizkuntzen egun berezi hori ospatzeko Amaiak prestatu du bere testutxoa. Badu zerbait hor goxo sukaldatu duena. Horko saioaz konsienteki gozatzeko eta adi egoteko mindfulness pixka bat ekarriko dugu. Horregaitik Pablo Lasar karrizketatuko dugu. Arna sartu sakon eta... Baina zi aurretik efemeridak aipatu beharko ditugu, ezta? Gaurko egunez, zer? Gaurko egunez jaio zen Niki Lauda, bat formulako gidari izandakoa. 1976an bizitza galtzeko zorian izan zen Alemaniako sari nagusian izandako istripuagatik, eta erredura orbainak geratu zitzaizkion. Baina hurrengo urtean, oztopo guztiak gaindituz, munduko txapeldun izan zen bigarren aldiz. Ez Goiuri, ni nintzen jaio Niki Laudaren garaietan, lasai. Ez dut zer esan. Baina Niki Lauda bezala azken bihurgunean aurre hartu dizut bazpade.
Oztopo guztiek gaindituta munduko txapeldun izan zen bigarren aldiz Niki Lauda eta oztopo guztien gainetik eta oztopo guzti aurre egin dien kirolari baten urte betetze eguna da gaurkoa Richard Oribe handiarena eta tira, saiontan badakigu zerbait Richard Oriberi buruz eta bada esaldi bat asko gustoko duguna Richard Oriberengan eta da bizitza da, gauza asko dira, bizitza da. Ui, sakon. Gaurko gunez, jaizio zen Julie Walters, Inglaterrako aktorea eta idazlea, Educating Rita, Billy Elliot, Harry Potter, and Mamma Mia pelikuletan egindako lanaren gantik ez da ezaguna. And Mamma Mia. Harry Potter. Harry Potter. Esan, defendatu. Mamma mia, here I go again. My, how can I resist? Tu siguitas dau el Potter. Does it show again? My, just how much I missed you. Yes, I've been broken hearted since the day we parted. Guk esaten gara inbeste... Goiuri, zalantza daukaz, momentu hontan. Goiuri, koreografia guztia dakizkizu edo koreografia bera daukaztu kantu guztientzako. I should not have let you go. I was angry inside. Bueno, nola azkagoan entzuleak, Amaia de fucking best, esaten dut hemen. I can't tell all the time. Ez que Iñaki aurreko estiralean enizun erantzun, baina Iñaki nere matematikako irakaslea izan zen. Eta kriston ilusio egiteit, oain ezagutzea, batxillerren izan zen irakaslea eta urte batzuk pasadia, gutxi izan Eta dira ere. gauza esan badizut, letratatik bidea egin duen ikasle batetaz matematikarako irakasle bat gogoratzea, ez da gutxi, Ez que ni ikasle hona izan nintzen asignatura guztitan. Guztitan. Baina bueno, Iñaki eskerrik asko eta muxo bat zuretzat. Bueno, eta zinema giroan ari ginen, Harry Potter dela eta... Eta zinema giroan jarraituko dugu. Gaurko egunez jaio zen Luis Buñuel. Surrealismoa landu zuen bereziki. Lan gehienak Mexikon eta Frantzian eginez. 1929tik 1977ra 32 pelikula zuzendu zituen. Horien artean Viridiana, Belle du Jour eta Cet obscur objet du désir ezagunetakoak dira. Goiuri, esan berriro xoa be, azkeneko tituloa. Ez, zeparrengo diaz. Gero esan niri. Zinema girotik ere gaurko egunez jaio zen Drew Barrymore aktorea, txikitan... ez da git, E.T. edo E.T. edo nola esan, The Extraterrestrial filmean antzestu zuenean aurra aktore famatu bihurtu zen, eta orain lanean jarraitzen du. Charlie's Angels, Donnie Darko, Chihuahua Bat Beverly Hillsen... Mexikoako pelikula da, Eta gaurko egunez jaio zen James Blunt, bueno, igual zuentzat James Blunt, sorry, abeslaria. 2005an iritsi zitzaion ospea, You're Beautiful abestiarekin. Bai, Bai, bere musika pop, Nintzen gogoratzen. rock eta folk nahastea da. With another man, but I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful, it's true. I saw your face. Bueno, Amaia Resenderen fan kluba sortzeko moduan garela. Ikusi dut. Eskerrik asko Durne. Koreografiak izan, letra guztiak badakizki Goiuri ez izan diek, Eta koreografiako, Bai, beti berdina da. Bueno, oste polita esatea tokateiat, baina moñaz da tipo hau eta baina bestiak igual, así que... She could see from my face that I was... James Blunt moñaz bat da. F. Seijan Uriarte. Jo, bani moñaz ez, baina hola poesia zale xamarra banaiz, eta gaurko egunez Antonio Machado zendu zen, poeta ezaguna Noski Machado, 88ko belaunaldikoa, eta bere lehenengo lanek zantzun modernistak zituzten, baina gerora intimismora ere jo zuen. Ez, lo ez daukat bihotza. Itzarrik dago, itzarrik. Ez lo ez amets, sodagiz begibiak zabalik, urrin zantzuak, eta dantzu isil handi hartzetik. Joan Manuel Serratek disko bat eskaini zion Machadori 1909 eta 1969 urtean dedikado Antonio Machado, poeta izenekoa.
tener de hospitalario. Hay en mis venas gotas de sangre jacobina, pero mi verso brota de manantial sereno, y más que un hombre al uso que sabe su doctrina, soy en el buen sentido. Eta Salvador Espriu idazlea ere gaurko egunez jaio zen, Kataluniako poeta, kontalari eta dramagilea. Bere lanak Kataluniako itxasertzeko herri asmatu batean kokatzen zituen, eta Sinera izena jarri zion. Boa, joango nitzatekeni guztua guain Sinerara. Itxasertzean eserita olatuak ikustera. Serio? Eta Sinerara musika entzuten jungo zinake, ze gaur Friedrich Chopin piano jolea jaio zan. Zein? Friedrich Chopin. Ondo esan dut? Ez nik uste Chopin. hori galdu egiten dula. Chopin. Markatu. Baina nago ziur. A ber, zure matematika irakasleak akaso konpondezakea, baina... Ez eske, harritu nau, zeleno, esan du Faribak James Blunt, moina xamarra zala, baina zuek Sinerara itxasertzean, olatuak ikustera. Ja, bai, egia. Ez da bala. Ze derra. Ba, bai, goxo, lo hartzeko moduan. Bueno, baina ez lokartu, Ia, Epe. Azteko ordua dela. Bai, barkatu. Otsaiako 22 ditu gaur bigarren kafeak 157 arratsaleko 4:12 minutu ditugu, eta astelena da, konturatu ez pasarete, baina guk ez dugu astelenik. Ongi etorri bigarren kafera. Zuekin, ere one and only, Fariba Seijan Uriarte! Arrazion! Dagoeneko entzulek esan digute, jaja, ongi erranduzu, Amaia! Ez da zergatik, bine nik beti esaten dut ondo. Kaixo. Mademoiselle Amaia gezende egiluz! Bigarren kafeko koreografa nagusia, letren aditua, ez da gizan bagoza gehiago. Eta oraintxe Sinerara itxasertzean eserita olatok ikustera gustora joango litzateken. Emakumea, Goiuri ez Arrandi, arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Ui, madre. Atxarretu duzu. Nola gauden? Zer gizu, asteburu gogorra? Oso. Ui. Izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Ururbide esan da bezala bigarren kafearen 157garrena, 4:13 zuzenean naiz irratiaren sintonian. Ongi etorri berriz ere, bigarren kafera. Azkar erantzun behar duzu, saioa goxo, edo ritmo pixatekin hasiko dugu. Goxo. Ba horixe, on a day like today. Free is all you gotta be. Dreams no one else can see. Sometimes you wanna run away, but you never know. Bryan Adamsek abesti hau kaleratu zuenean, hemen gaudenotako ia denak jaiota ginen. Baina uste dut Amaia Resende orainik jaioga bezala. Seguruna ez. On a Day Like Today kaleratu zuen Bryan Adams kanadiarrak 1988 garren urtean. Ia. On a day like today. Goiuri orduan 4 urtetako ume maitagarri izango zen. Gero denborak egin zuen bere.
Broma da txintxoa. Laro gaita mezortzian, ez da fari bat abiok akaso lehen musuak ematen ibiliko ginean. Barkatu ni, nazen goiztiarra. Ez elkarrekin, ez pentsa. Zoritxarrez berandago zautu genuen elkar baina. Ba, maite duten tartean murgildu barko dugu. Prestatu duzu zure maite dut da? Bueno, bai, pasan azetik kontara biltor buruen. Ui, ama. Bai, baina gainera goiurik esan dago argo otxo hasi nahi da, bela. Bai. Eta justo gaur ez dakit aproposena izango da, baina niri gorria goiuri nola gelditzen zaion asko gustatzen zait. Ez nik gorri uri deituko nionke. Gorri hori. Oso polita da hori, gauza itxusiagoak esan dizkiote beri izena nahaztuta. Eta normalak espana begorriz margotzen ditu. Bueno, bintzetat askalak. Txoin. Gorriz daroaz, bai? Hola! Zin barro, mikroa jetxio ze? Ui. Momentu honetan, bigarren kafearen sintonian, aizerratiaren sintonian, bigarren kafean zuzenean, arraseleko 4:14 minutu, eta Goiuri Ezeiza Arandia Espainiak gorriz margotzen ari da, urduritasuna, tentsioa, presioa, denetarik ari da sentitzen une honetan, baina arazoak ere bizi ditu. Pentsa, Mercedes Mendidek idatzi digu Elkotik, Nevadatik, izangote da Estatu Batuetan, halako leku zoragarririk eta euskararen arnazgunerik. Badira, gutxi batzuk eta horietako bada. Elko, Mercedes Mendide gainera, akordoilaria handia da. Mercedes, egun ematean egin behar dugu elkarrezketa. Elko eta Euskal Herria lotuz, eta kaso zuzenean akordia jotzeko moduan izango zara. Goiuri Ezeiza Arandia, zein zure maite duta? Espainia gorriz pintatzeaz aratago, hori ere ikusi dugu badela. Nik maite ditut musu lapurtuak. Eta orain, ezin da ia hori egin, ze musukoarekin, norbait saiatu daiteke zuri musu ematen. Norbait ez ezagun bat, noski. Zure lagun edo maitale edo bikotea. Eta orain ez da askotan pasatzen, baina pasatzen denean oso politia da. Vale. Joder. Ui, ze pasa zaion Goiuri asturan. Goiuri, guatezama komentaz? Bai, Entzute duzunean, lasai? Badakizu jazin den? ne? Pista batzuk emango izkizut. Motown soinuetan mugimenduaren barnean dago. Talde oso ezaguna osatu zuen. Bai, The Supremes. Eta zoritxarrez, Irutako zein da? gaurko egunez hiltzen Florence Ballard, It Doesn't Matter How You Say It abestiarekin, bigarren kafearen lehenengo txamponi bizi pixkat emango diogu. Amaia Resende, zine zure maite duta? Ba, nik maite dut, agian ez hainbeste kaletik ere, baina ez dakit pertsona atseginekin gurutzatzea. Hau da, ba, nun baitea sartu, o nun baitetik atera edo, eta egunon, kaixo, irrifar bat, bueno, orain, jurik esan duen bezala, maskariekin, eta zailagoa da, baina ikusten da, jendia zuri begira, zuri irrifarrez, aidenian. Orduan maite, horrelako jendearekin topatzea, egun guztian zehar. Barik maite dut kontzeptu bat. Bai, zegero Goiurik itzien barri gu kontzeptu batutaz. Gostina dala. Ez dakit beste nola diren ere. Benching, breadcrumbing. Wow. Ba, oiek, uste dut ez direla maitagarri egiek. Uste dut, gai ez direla maitetzeko dugu, baina nik maite dut beste kontzeptu bat. Dala, guisperina. Whispering. Eta guisperinak badauka
bueno, whisperina da xuxurlatzea, ezta? Whisperina badauka bere maite dute eta bere maite dute, ezta? Ui. Bikoitza. Ui. Maite du norbaitek belarrira xuxurlatzen didanean, baino ez dut maite norbaitek zuk ez entzuteko xuxurlatzen duenean. Baina nola programa optimismo zabiatu behar dugun, askoz nahiago dut belarrira xuxurlatzen dizutenean. Ainhoa Marzol, Arratsaldeon, Bartzelonatik zuzenean dugu. Zure maite dut prestatu alduzu? Prestatu dut, gainera azkeneko momentuko zer izan da, oain dela minutu batzuk atera dalako Daft Punk separatu egiten direla. Aiba. Zer? Bai, Daft Punk separatu egiten dira. duela minutu gutxi batzuk atera den notizia izan da, eta, bueno, nire maite duta da, 30 urtez, kantu onak egiten jarraitu dezaketen talde batentzako, hau da, denbora luzea dela, eta egia da azkenaldian ez zutela ezer handirik egiten, bai, azkeneko diskoa ez dakin ez aterazterako, baino bai egia da ez dutela iniz ritmoa jetxi. Beraz, nire maite duta behaientzako. Ze puri-purian dago Ainhoa Marzol, Azkeneko minututan gertatu den zerbait kontatzera dator. Last Minute webgunea berea zen. Etorri ziren besteak eta pixkat pikutara joan zen. Bueno, Axuri Beltza. Entzuten ari bazaigu. Ez dago. Ager dezala bere... Nun dago. Ez dakigu. Ez que, ostiralen esan zigun, nik ere bizitza daukate, eta ezin naizen bene egon lauetan beti. Ui. Oi, esan zuen. Juri, esango zen luke azken aurreko asteko azken egunetan Twitchlariekin harrelako amodio gorroto binomioan murgildu dela zure harremana? Bai. Twitchlariok, zer egin dizu ego Juriri? Amaia, zuen zinean, ze pasada? Goiuri dago pixka bat horrela, triste o ez dakit. Troleatu iten dira. Ze hona norbaitik Goiuriri troleatzea. Troleatzea, hori da. Ni troleatzen haueten gabeta. Bueno, Axuri Beltza egon edo ez egon, Axuri Beltzak lehengoan Ainhoa Marzol bota zigun harria eta esan zuen hausnarketa gisa. Ez altzaizu iruditzen Netflix fenomeno honek telebistari galdua zuen estatusa eman diola, behar bada literatura eta bestelakoen kaltetan, eta honek kaja tontoa kontzeptua errotik ezabatu du estatusa eman dio. Ai, hori du naizia. Guri bost Axuri. Eta bigarren galdera zen, eta honek kaja tontoa kontzeptua errotik ezabatu du, estatusa eman dio, alegia, dagoeneko kaja tontoaren, Twitchlariok diote, batzuk jeloskorrak bipez izategatik, Axuri Beltza! Etorri da! Axuri Beltza, gauza asko dituzte egiteko, baina hemen zara gurekin, one more time. Eskerrik asko puzela. Prestatu dugu ez da bai da, Ainhoa Marzol, plataformak daudenetik ze gertatu den, ez? Estatusa eman ote dion telebista elementu bezala ere pixka atzean geratu ote den eta beste modu batera konsumitzen ote dugun, horrek kaja tontoa kontzeptua zabatu ote duen, alegia, ordenagailu horrean edo telebista aparatuan Netflix edo HBO edo Filmin edo danakoak ikusten ari garela, irabaziote duen estatusa aparatuak berak, konsumo mota horrek, zema gauza, zazkegun hemen ez da baidatzeko, Ainhoa? Gauza pila bat, pixka bat investigatzen aritu gara, hoien inguruan, hemen ematen ditugun arrazoiak eta ondo egoteko, baina bai dago lando, hausnarketa bat sortzea honen inguruan. Azkenik, egia da, azkeneko urtetan, plataformak atera direnetikan,
asko aldatu dela serieak eta serien inguruko bueno, behi buruz daukagun kontzeptua. Alde batetik nik esango nuke, dala lehenengo zuzendari asko serietara pasa direlako. Hau dalako gauza bat, leheno agian ez zenuen horren beste ikusten, eta orain, bai, Fincherrek, leheno pelikulak bakarrik egiten zitunak, zein gehiago pasa zaizkigu. Eske pila bat zuzendari, zinekoak. Wes Anderson ere serietara pasada, ez? Eta Paolo Sorrentino. Sorrentino. Igual Anderson, ez igual Sorrentino nuken diburuan. Bai. Bueno, Wes Anderson pulira pasada. Oh. Bueno, begia da, batzuk pasa direla eta horrek estatus puntu bat eman diola. Bai. Ez. Zer? Goiurik egin horrela. Mikro. Mikro, eta gero esan dut, ez. Igota dago mikro. Beste zinema zuzendarien bat bururatu zaizu? Bai, Scorsese. Bengoan aipatu genuen. Bai. Egia da, eta orduan. Ez que gauza bat pasa zait. ematen dana. Esan nahi noa. Ez, esaten nuna zan, simbiosi badagola azkeneako ez dala bakarrik zuzendari antzadako aukera bat ematen diola askatasun batekin produktu berriak sortzeko serie formatoan, baizik eta plataforma berari zuzendari ospetsu hauek eukitzeak beste puntu bat ematen dio. Bai, eta nik esan behar nuna zen, Scorsese esan behar nula, eta esan behar nuen, Scorsesek ere guain telesaiak egiten ditu, The Irishman intzun, eta gero kontatu naiz, ez da telesai bat, da luzeegia den pelikula bat. Baina bai, beste hau gustatzen zaizuna, nola zan, From Leibowizena, bai. telesaia da. Bai, pretenditza ziri. Bai. Bueno, hor gertatzen da, galdetzen du Axuri Beltzak, denbora pasatzeko konsumo pasiboa ez aldu bultzatzen. Axuri Beltza zauko denboek zure galdera guztiri erantzuteko. Nik batetik usteet, bai zuzen mazundariek pasa direla. Eta hor, bi arrazoi egon daitezke. Batzuk ekonomikoak. Gaur egun produkzioan inbertitzen ari den dirua eta konsumoak sortu duen telesaien gorakadak sortzen du, aurrekontu handiagoak egotea, eta zinema zuzendariek aruntzako bidea hartzea, ez da erresa zinema zuzendari izan, eta hortaz bizitzea, naiz eta batzutan badirudin pelikula batek ikargarezko errekaudazio eman duela. Baina beste zerbait ere badago, telesaien kanonak ere aldatu dira. Garai bateko sitcom girotik edo oso espazio estetiko murritzetan eta oso produkzio koste gutxikin egiten ziren telesaietik, erreferentzia zinematografiko ikaragarriak dituzten, irudi ikaragarri zaintzen duten telesaietara, ez? Beraz, horrela igual badago bigarren behar bat, zinema egiteko, naiz eta telesain modura izan, narratiboki telesaitik gertuago, baino estetikoki zinematografiatik gertuago dagoen hori egiteko, zinema zuzendariak behar ditugu, ez? Eta hortik tiraka, argazki zuzendariak, argiztatzaileak, efektu bereziak, atzu ikusten nuen Lupon hasi nintzen ikusten, Ainhoa Marzol, gomendatu zen iguna espaldi, bueno, bi kapitulu ikusi nituen, pixkat besterik gabe doala iruditzen zait, fantasmagoriko xamarra dela, baina bada momentu bat, ez dakit Ferrari bat, edo Aston Martin bat den, eta Lubreko Ferrari bada, Lubreko kristaleraren gainean erori, hautsi, bueno, hemen FX-en bakarrik, efektu berezitan bakarrik, gastatu dute, ziurrenik, ondarra hoaken kapitulo oso bat egiteko, erabili den dirua, ez? Eta gauzoiek ere neurrian jarri bar dira, baina badago. Zezen nahi ez horrekin? Kotxeak ez dula benetan suntxitu Lubreko? Ez, baina kontatu izuet inoiz Frantziako turrak. Narratiboki aztertuta inoa, bada beste zerbait. Goiurik esan du, pelikula bat luzegia zena eta telesaietan kokatu dena. Kontrako ere ikusi dugu, miniserie batzuk luzatutako pelikula baten itxura hartzen dutenak. Baina hor badago, ez? Miniserien boom hori, tratamendu oso zinematografikotik, kapitulo gutxi, atal gutxi, eta batzutan pelikula estiratu bat, pelikula luze bat banatuta. Hori da, azkenako miniserie batek ematen dizuna da, ziklo hauek behin da, leheno serie bat zana eta serie bat luzatu behartzen una, 7-8 temporadetan orain egin dezakezu miniseriak. Eta hemen dago kontu bat, oso interesgarria dena aipatzeko, dela, nola plataformek aukeratzen duten beraien serien zenbat luzatuko diren, kontuan hartuta,
serie baten lehen denboraldiak daukala eukitzen du normalean, eta hau frogatuta dago, aukera hundi, ekartzen ditu ikusle berri pila bat, normalean. Baina bigarren denboraldiak ez du eukitzen normalean horren besteko ikusle hauek eusteko indarra. Ez da egoten. Beraz, honek eragiten du plataforma asko bilatzen dutela lehenengo denboraldi horiek behin eta berriz errepikatzea. Hau da, miniserie honek ematen duen jokua gauza berriak ateratzen eta behin da berriz konbertsazio berriak irikitzen serie berriei buruz. Hau interesgarria da. Horrek alare ematen digu beste hausnarketa baterako. Ansidadetik konsumitzen dugula. Berria den zerbait, nobedadea zer den, puri-purian zer dagoen, guk ere hartzen dugu lege horren edo jolas horren parte. Eta ez da gize puntutaraino, bueno, atzera eginda ez, Axuri Beltzak aipatzezun konsumo pasibo hori ez ote duen bultzatzen, adose hongo zarete, behintzat badagoela jendea, ordu asko, igarotzen dituena, telesail bati engantzatuta, loari orduak enduta, lanean errendimenduak etxeita gozti. Eta horre ere badago, ez da git, konsumo mota batetik, adikzio puntu batetik, ansiadadetik, hau berria da, hau komentatu behar dut, Twitterren aipatu behar dut, azken 20 estrenoak ikusi ditu dala, ez da jendean nondik ateratzen duen denbora. Baina, nik aipatu nahi nun, hausnarketa honetan, ez dakit ze gertatu zen lehenengo edo... A ber, nola azaltzen duten. Lehen, ezinezkoa zen pelikulatako izar handiak telesail batean ikustea. Hoi, etzeon ondo ikusita. Eta azkeneko urteetan, ez dakit adibidez Big Little Lies, dala HBO-ko telesaia. Eta protagonistak dira Nicole Kidman, Reese Witherspoon, eta... zein da hirugarrena? Zoe Kravitz. Eta Meryl Streep ateratzen da baita, eta hiru horiek Oscar sari badaukate. Oain dela urte batzuk, Oscar saridun hiru emakumerekin egindako telesail bat, pentsazina zen. Ez zeukarlako telebistak horrelako ez dakit, prestigioa. Baina ez dakit izan dan, telesaiek hartu dute, plataformai esker telesaiek hartu dute prestigio handiago, eta orduan pelikuletako izarrak telesaietara pasa dira, edo nola pelikuletako izarrak telesaietara pasa diren, prestigioa hartu dute telesaiek. Ez dakit ze gertatu zen lehenengo. Hor beste hausnarketa bat. Hala, Axuri Beltza, zutzeko. Axuri Beltzak dio, serie filo izate guai honek McDonaldizazio ereduak klonatzen du. Tortilla bokadioa eta mendigailorra bai ederra. Amaia Resende, zu serie filo zara? Bai, pixkat. A ber. Goizeko ordu txikiek arte lot egin gabe egoten den horietakoa. Batzutan, bai, hartzen dutenian nola serie bat edo telesail bat edo, eta esango nuna zen, orain ere aldatu dela modeloa, seriek edo telesailek kapitulo bakoitza askoz motzago egiten dute. Ni honintzen ikusten duela urte pila bateko serie bat, eta kapitulo bakoitzak zituen ordu bete pasatxo. Eta gaur egungo seriek 30 minutu bino gehioko kapituloak, 40 minutu bino gehioko kapituloak baldin baituzte, jendeari askoz gehiago kostatzen zaio ikustea, behintzat osoak. Eta igual leno, pelikulek zekaten prestigio hori edo, iraupenetik ikusita behintzat. Orain serieek kapituloain motzak eginda, agian horrek ere, nola, beti gauden presaka eta beti gauden ez gala iristen ditut 30 minutu, ikusiko kapitulo bat, ez dut ikusiko pelikula bat. Agian horrek ere, zer ikusi pixka bat izan dezake. Eskuragarritasuna, eta Ainoa zuk ustet komentatu nahi zen hori baita, ordutegien arazoa honek ere eragina izan duela. Noski, azkenarako ordutegiek leno beti limitazio bat zegoen, kate kopuru jakin badago, ordutegi kopuru jakin badago, eta azkenerako atera behar dituzun serie berri guztiak hemen kokatu behar dituzu, eta gaur egun Netflixek errexa ateratzen ditu astean 10 serie berri gehiago. Beraz, egia da ere, bai badaudela serie on gehiago, baina ere daude serie txar askoz gehiago. Eta egia da ere, beste modelo honetan berri honetan, priorizatzen dira asko, serieak zirenak zuk
ikusi ahal izateko mobilarekin zauden bitartean. Hau da, ez diozunak horren besteko atentzioa jarri behar, eta hala ere jarraitu dezakezuna trama. Bakizu ze pasatzen Friends telesaiakin? Friends telesaia estrenatu zuten lehenengo aldiz, 94. urten, eta orduan dago pentsatuta, inigo laguntza behar dut, azalpen ontako, dago pentsatuta tamaina zehatz Lau beren bateako. Eta guain Netflixen, guain Netflixetik kendu dute, baina HBO dago, eta orduan guain ikusten dugu zabalagoa, telesaia, eta orduan ikusten da guain, iskinetan dagoena, eta lehen telebistan etzan ikusten, baina guain ikusten da plataformetan. Baina moztu ingo dute, goikoa eta behikoa, ez? Ez da zabalagoa, osea, lehen ikuste genuen pantailaren zati bat, eta igual, extra bat, edo iskin bat entzeon, edo kamera bat iskin bat entzeon, eta ez genuen ikusten formatua. Beraz, hori anamorfikoan grabatu da, zinemako kamerekin grabatu da, telebista distribuzio sistema iruko proportzioan zegoen, eta galtzen zen informazio aldetatik, baino master originaletan zegoen. Hoi da, eta orduan oain, plataformetan badago, fijatu, eta askotan pasatzen da, adibidez, adibide bat ematearen dago Chandler Monikarekin hizketan, eta dago Monika bizkarrez. Eta Chandlerari da behakin hizketan, igual zabaldu dute eta ikusten da beste alden dagoena ez dela Monika. Dala Monikaren papera egiten nahi dan beste aktore bat, Monika beste gauza bat egiten nahi dan bitarten. Eta edo iskinetan jendea lehen etzan ikusten eta orain ikusten da. Goiurik arrazoi du, hau ez da anamorfikoa. Nola Goiurik arrazoi du, en plan sorpresa. Eso, erakutsi nahi diete entzulei. Ez da formato panoramikoa guztiz, baino, eta streaming bitartez jarraitzen gaitu zenek ikus ezakezue, hola pixkate piratia egingo dugu, baina egingo dugu, zein den irudiaren formatua gaur egun. Hori ez da 4:3 proportzioa, ez da 16:9 ere gaur egun erabiltzen duguna, ez da egit 12:8 edo zein formatutan dagoen, baina egia da. Brutoiek, jatorrezko irudiek norbaitek gordeta zituela, telebista distribuziotik aratago izau egiteko. Zerbait pentsatu zuen. Hau zinerako, noiz bai. Kuriosoa. Baina hola da. Ari ginen aipatzen konsumo motari dagokionez, iraupen gutxiagoko atalak, edozin momentutan, baina hor, kontrasan desintere sortzen dira. Adibidez, mugikorrean konsumitzeko telesaiak. Konsumitzen ditugu mugikorrean, zinema kamerekin, argazki zuzendaritza ikaragarriekin eta horrekontu ikaragarriekin egindako makroprodukzioak. Eta ez dute zaharra naizela eman nahi, baina uste dut mugikor batean ezin dela gaur egun gozatu proposamen zinematografiko batetaz. Are gutxiago mobilari hau babesteko gainean jartzen diogun metakrilatozko protektor horrekin, gizartearen erdiak hori pitzatuta, erdia utxita izaten du, eta hori ikusten ditugu. Galdetu dentzule batek, badago jendea bider bi abiaduran ikusten dituena telesaiak. Amaia, zuhorietako azara galdetu digu. Ez, hainbesterako ez. Nik gozatzea gustatzen zaitere, Eta gero, hori egiten dute plataforma gehienek, atal batetik bestera, azken segundoetan, zangalatra batxak, urrengo atala sartzen dizute. Jendeak laburrauak diren atal horietan, zer bilatzen du? Ordu erditxoko tartea bakarrik galtzea bere bizitzan, edo inbertitzea bere bizitzan, edo bide batez tapla-zapla hiru ikusten ditut. Bigarren aukera, ez? Ni oso horrelako naiz, Nahiago ikusi, engantxatuta bat imanago bakarrik, nahiago ikusi serie baten 3 kapitulo, pelikula bat baino. Zergatik, pelikula ikusteko, behar detelako igual ez duk esan dezun bezala ez, lehenoko ze hori, zinemara jun, eixeri, pantalla handian ikusi, eta etxean ikusten bat ere, lasai egon, kontzentratuta egon, ez mobila behiratzen nahi nahi zen bitartean, adibidez. Hortako nahi habitut seriak, ez detelako egon behar, ez dakit pixkat, hainbeste adi edo, ez dakit nola esan. Bino bai, nahi hori gertatzen zait. Nahi habitut jan 3 kapitulo, pelikula bat baino. Babes bila Uste dut, osnarketa interesgarria dela eta oso luzerako eman liezagukena. Esaterako, generik uspegitik ere badago hor aldaketa bat, edo badago behintzat
emakumezkoek askoz gehiago kontsumiten dituzten telesail mota bat, gaur egun, eta holako apostuak, eta horretara bideratutako gozak, kapitalismoak feminismotik egiten du, edo konsumitzeko erraztasunetik egiten du? Bueno, azkenerako frogatua dago emakumeek gehiago konsumitzen dagulak kultura eta seriak eta holakoak, eta egia da kapitalismotik handatorren kontua dela, baina bai badagola, eta hau, onuretako bada azkenerako, seriak askotze audientzia espezifikoagoetara joan daitezkenez, hau da, ja ez da audientzia generiko bat, leno izan ziteken bezala sitcom bat mundu guztiarentzako egon behar duena egokitua, baizik eta eduki dezakezula oso bai, emakumeentzako seriak, emakumeen gauzei buruz hitz egiten dutenak, eta ondo hitz egiten dutenak, eta ondo landutakoak, hau da gauza bat, lehenago ez genuen ikusten. Lehenago ziren serie onak, denak gizonentzako ziren, Soprano, The Wire, eta guztiak. Inork ez zuen imaginatzen kulturalki ondo hartuko zen emakumeentzako produktuak. Ari nintzen ikusten Goiuri, zuk erakutsi duzun fotograma hori. Jarriko ez berriz? Bai, jarri berriro mesedez, ez dugu teknikoi jarri nahi, baina hau bai dago askoz anaformismotik gertuago. 16:9 bat dela esango zenukete? Ari, ordenagailuko pantalla betetzen duen proportzioa? Bai. Nik espiritua dela esango nuke. Bai, eske, oida, azaltzearen ikusten ari denak. Pertsona honek ez luke hemen egon behar, ze hau da Jennifer Anistonen Jennifer Aniston bezagoza batzuk iten izan bitarten, bere ordez jarri zuten pertsona bat, baina hau ez dugu ikusi behar berez. Eta orain nola plataformetan dagoen telesaia ikusten dugu. Izkinetan gertatzen dena, ertzetan gertatzen dena. Uzet baduela akatsetik, alegia. Grabatu izan denean, historiantziar kamera formatu konkretu batean, baina beste, formatua ez da hitza aspect ratio edo itxura proportzioa deritzen kontzeptua, batzutan egin dena da, zuzenean, zinema zuzendariaren eta errealizadorearen eta argazki zuzendariaren monitoreetan dagoeneko zuzenketa egin. Alegia, bi ertzetan ezkerra eta eskubi banda beltza jarri, gerora ikusiko den hori irudikatzeko, eta enkuadrea eta autu artistikoari izan dadin horretara bideratutakoa. Baina irudia berez, badago ertzetan dagoen informazio horrekin. Eta nik ez dakit hau grabatu zutenean emakume horren aurpegi hori erditik moztuta, nahi ote zuen plano hauen kuadratu zuenak, edota barra beltzak medio eta lau iruko proportzioan dagoeneko galduta zegoen, eta ez zuten espero agertzea. Azalpena. Friends telesaia 80 markadan grabatu zuten, eta ratioa garaietan lau irukoa zen, eta oaingoa da 16:9. Eta Netflixen jarri zutenen telesaia, ratio hori aldatu zuten, pantalla zabalera. Eta horregatik ikusten dugu nahin. Uste dut azalpen hori ez dago ondo. Barkatu. Enuke esango, alegia, lau iru proportzioan dagoen zerbait, 16:9 proportziora pasatzeko deformazio egin behar da. Txapaldo egin behar da. Eta protagonistak botolito agertuko lirateke. Baina nik esan datena lehen zentu dauka. Grabatu zutela... Lehen bai, baina orain esan ari zinen hau, plataformek reformateatu dutela, ez? Bai, orduan nik arrazoi. Zuk arrazoi eta fotograma hau komentatu duenak esango nuke ez. Beti ere, posible da, esandakoa, jatorriz hori egotea eta esan nahi dutena hori izatea. Plataformek jatorrizko hortara jo dutela, euren konsumo estandarrera eramateko. Matiz bat egitearren, eta ez duen nahi tekniko jarri, 16:9 proportzioa gaur egungoa dela esatea egia da, baino errena da. Gaur egun plataformetako telesail asko 2:35 formatuan daude, zinematografian eskope formatu daitza zaion hortan. Are txapalagoak oraindik. Beraz, 16:9 da gehien bat gure telebisten eta ordenagailu pantailek duten aspect ratioa. Baina gero askotan pasako zaizue pelikulat ikustean edo serie bat ikustean, goian eta beran beltza duzuela. Hori, 2:35, 2:45, beste proportzio asko daude eta batutan zinema zuzendariek asmatu egiten dituzte eta bat konkretu egiten dute. Eta hor, egiten dena da eskuz askotan enkuadrea moztu. Gaur egun teknologiak albidetzen du, nahi duzun hortara eramatea, garai batean eskuz ere egiten zen. Oso ona.
Izu, azalpena. Inigo kasko daki, Eskerrik asko. edo mansplaining bat egin. Wow. Bueno, kasu honetan asko daki. Uste dut, esaten ari naizen honi buruz, zerbait badaki. Bai, gero onartu dute, Agian jakin badaki bai. Bueno, baina zer da mansplaining? Ai, ama. Aine. Nik azalduko dizut, Fari bautzi. Aine. Ba, bueno, ez gaitezen oso serio jarri, nik beste adibide bat jarriko izuet. Ze asko gustatu zait, eta hau da Friends telesailekoa baita. Eta... Ez da. No, akaso hori erakutsiko zu. Ez dago iragana eta orainaren hori 16 baino txapalagoa da. Begira. Hemen ikusten da Joey Triviani parrez lertzen, izkutatu nahien, eta hau telebistan ikusi zanen, ez da ikusi, baina oain nola plataformetan dauen telesai hau ikusten deu, nola, Matt LeBlanc, dala Joey Triviani papera itentzuna, saiatzen edo izkutatzen parrari eusteko, eta bida, horra saltzen da telesaian. Baina, hau, 16 txapalagoa da. Beraz, jatorrian, seguraski zinema formatuan grabatuta zegoen oso txapalean, eta gero ez da gizen gauza egin diren. Baina gero, HBO-ko formatua, akaso, denboraldi bakoitza formatu ezberdinetan dago grabatuta. Ba, ez da. Fijatu beharko dugu. Vale. Ze, HBO-n ikusi duguna, lehen erakutsi duzun fotograma, eta hau, 3 aspect ratio diferente dira. Wow. Eta 3-4 formato klasiko ura, 4 bat. Anistasunaren aldekoa. Frensek zen joko manduen. Baina, Aina Marzol gaixoa daukagu, ihilik, guemen txorakerik esaten aigan bitarten. Aizu, Ainoa ere friki jartzen danen usten diogu. Ja, bai. Hortzau da Ainoa, galdu zaitugu? Ui, ama. Ai, ama. Zer gertatu da? Ainoaren bai. Entzuten diazute? Bai. Orain, bai, bale. Ui, Inigo, marrazketa teknikoa, baina teknikoago jarri zarela esaten dute. Oi, ama. Twitchetik. Eta gorkak esan du, gaur ez dago telesail gomendiorik, fuera txorakerik. Ba ez, baina pelikula batzuk baditugu gomendatzeko, eta uste dut ez da bai dau luza dezakegula, datorren asterako ingo dugu ikerketa, aspect ratioaren inguruan Frensek zer eman zigun da zerez, baina bixi Ainoa... Filmetara igaban jolen? Bai, gauza bat esan behar dut. Nere aurre ikuspen bat. Hemendik urte batzuta, Oscar sarietan, telesaiak sarituko dira. Bai, bena barritzen, Bitxut, Donostiko Zinema Festivalean bai saritzen di, San Sebastian Film Festival? Yeah, my friend, that's it. Wow. Gero ite ingo dugu, anglizismoa buruz. Egia da. Beno, Ainoa Marzol, ez dakit telesaien inguruko eztabaida horren inguruan zerbait gehiago esan nahi ote duzun, nahi baduzu bota, hasi gara hemen gufrikik eritan, eta... Ez esan nik uste komentatu ditugula puntu nagusiak, baina bai esan beharra dago, depende. Egia dela, serie batzuko beha direla orain, baina beste batzuk asko zokerragoak ere baditugula, denetik dago, eta kontsumo mota guztitarako daudela orain. Beno, eztabaida honekin jarraituko dugu. Igual, astero hasi bar dugu eztabaidatxoak egiten eta ala behar balin badu egingo dugu. Baina, telesaien esango juri? Egingo dugula, baina urrengo astean ez, ze urrengo astean Goya sarietarako kinila egin behar dugu. Oi, ama, dena pilatzen ari zaigu. Osia. Estreinuko pelikulak, estreinukoak hau zinean estrenatu zen ja, baina orain filmin eta Movistar gehien daukagu. Gustatu zaite, Movistar gehien. Ez dakit ezagutzen dezuten, Emma, Jane Austenan liburua, hainbat adaptazio eukiditu urtean zehar, moldaketa. Ezagunena agian Gwyneth Paltrow Emmaren egiten zuena, edo bestela, Clueless pelikula ere adaptazio bat da, zuzuko pelikula bilakatu dena Alicia Silverstonekin. Eta hau, aurreko urtean ateratzen Autumn de Wilderen lehen lana da, bera dela zuzendari bat, lehenago argazkilaritzan eta modako argazkilaritzan gehien bat ibila zegoena, ez da nabaritzen da, ez? Trailerra ikusita, hola, bere kutsu... argazkilaritza. Bai, estetika oso landuta da, bai.
Hori da, estetika. Protagonista Anna Taylor-Joy da? Queen's Gambit. Bai. Eta lehen urtean, Anna Taylor-Joyen urte izan da, gehien bat, alde batetik hau atera zuelako, eta indie munduan hipsterren artean nahiko ezaguna bentzalako pelikula honekin, eta baita Queen's Gambit. Hipsterrak zu, Inigo. Zuta zaida. Nien ez hipster. Hipsterra bera da, Ainoa, ez? Ainoa hipsterra da. Bai, Ainoa noski baiet. Baina gero bezala Queen's Gambitekin egin zen bera oso ezaguna mundu mainstreamago batean. Eta bai egia pelikulak izugarri zarragasta auki duela. Nik uste kuarentenan bilakatu zela genero nahiko garrantzitsua drama klasikoak. Ez dakitzuek ere zinaten olako gauzak bilatu nahian, Pride and Prejudice eta guztiak berreskuratzen. Nik aitortu behar dut, nagi pixkat ematen diala genero horrek. Eta badakitu gain daula The Bridgerton super arrakastatxoa dela, eta zurekin guztiz ados nau. Oraintxe Ainoa Marzolia erizaio gertatzen hau. Zeba joia, Marzol? Super joia. Ni naiz super fan hauena, eta, emaz, orduan suposatzen dut igual ez duzutela ezagutzen, ez da ez dut ezagutzen, da neska baten inguruan bere lagunak panikatzeko afizioa duena, eta bere bizitza erromantikoan, ez zaio nauz ondo joaten, horregatik, ze beste guztiekin konzentratuta. Zema gaude olakoak, Ia bat. Bigarren proposamenera pasako gara, bixi. King of Staten Island filmin eta Movistar gehien atera dute hau ere, eta Judah Apatowen pelikula berria da, ez dakit ezagutzen duzten bere zuzendaritza lanetikan, 40 urteko Virginia bezalako pelikula klasikoak, eta are gehiago bere produktore lanagatikan, bai Love, Freaks and Geeks, Girls, Bridesmaids bereak dira. Eta hemen protagonista Pete Davidson da, ez dakit sonatzen dituen, Ariana Granderen exa-izateagatikan agian. Bai, horretik da ezaguna. Ariana Granderena, eta Kate Beckinsaleena, eta ez da gizenena, eta... Bai. Bere amodio historiengatik ezagutzen dut, baina ez bere aktore lanarengatik egia esan. Dena gehien bat ibilida Saturday Night Live-en, komedi bezala, eta bai daukala beak, bere historia osasun mentaleko arazoekin, eta pelikula hau erdi autobiografikoa da, bere inguruan eta arazo hauen inguruan hitz egiten du, eta bere erlazioak eta bere aitarekin, eta pixka bat. To the above ground pool, you're like fucking 8 feet tall. Now let me tell you something. Your dad was a hero. And heroes are necessary. And they should be allowed to have families. Eta, Ainoa, hirugarren proposamenaren bila joango gara? Bai. Hail Satan? Galdera ikurra. Hail Satan. Ez dakit dela. Dokumental bat, filminen estrenatu dena, eta azken aldian puri-purian dagoena, konversazio guztiak bere inguruan dioazelako dokumental honen inguruan. Penny Lanen dokumentala, templu satanikoaren jaiotza eta garapenari buruz estatu batzuetan. Eta bere protagonistak, bere inguruan. Eta eskenari dira, nikoaren ikan ez dakat ikusita, baina nahiko dokumental berezia dela, oso harina, oso gustura ikusten dena, eta ikusi beharrekoa. Ni oso gustatzen naiz Ainoa Martzolekin hizketan, puri-purian dauden telesail eta filmen inguruan, baina beti ekartzen dit bat, gero lo egiteko arazoak sortzen dizkidana. Ainoa, mesedez. Eta hauek, azkenako behaiek uste diala kristautasuna, estatu eta eliza bananduta daude estatu batuetan,
eta honen, bueno, hau askotan ez dela bene praktikan erreflejatzen, eta beraiek honen aurka juten dira. Erabiliz, Eliza Kristauak dituen, tresna berdinak, esan dezakegu. Beraz nahiko lasaia da. Ez dut uste amekra historik eusko dezunik honekin. Bale. Sinesten zaitut. Sinesten dut. Aleluia! Zer ondo gazua? Because we are the other. I am following a code of ethics, having fellowship. Ainhoa Marzol, mila esker, saltxa erra sortu dugu gure jarraitzaien artean, Facebooketik, Periskopetik, Twitchetik, ari zaizkigu dinbil iranbala hemen, eta hartuko dugu segituan tartetxo eurei erantzunak emateko, baina Ainhoa Marzol, agurtu bartzaitugu, Bartzelona gozatzen jarraitu, hemen euria egiten du, baita Bartzelona ere, nobea alduzu, Baita ere. Tira, euria Katalunian, euria Euskal Herrian, behintzate Katalunia eta Euskal Herriko txoko askotan, eta guk aurrera egiteko beharra dugu, dagoereko. Oi, Goiuri esan diotena, Ainhoa, agurta horretik titular bat, Goiuri Kristau eskolako alaba. Wow. Ainhoa, agurtzen zaitu goño, jarraitu saioa entzuten urrengo 5 minututan, zemen asko dago kontatzeko. Eskerrik asko, izan ondo. Agur. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Naiz irratia. Juliette Naiz, Pauline eta Juliette bikotekoa, eta orain orkestuko dizuet borrokatu eta eman kantua. Beraz, kantu horrek aipatzen du emaztetasuna, ala nola belaunaldi transmititzen den emazte baldintza hau, nola sentitzen garen ere emazte gizartean, eta Madi Sarasuak beraz idatzi dizkigu hitzak. Iker Laurobak idatzi digu musika, eta gero aukera izan dugu Izaro kantariarekin abesteko kantu eder hori. Eta utza auzolana etxaldea legezaren eriotza guk orpairatu zituen miseria eta bortxa zaintzaitea. Beno, Paulin eta Julietari gara entzuten, baina hemen galdera asko dazkago erantzutuko gure entzuleen artean helarazi dizkigutenak. Ea ba, atzera egin bar duguta, Inigo kasko daki do mansplain bat egiten ari datik, agian jakin badaki, bueno, hori azaldu dugu. Axuri Beltza, Laster BIP plus bihurtuko zuzenean izanen. Eta gero, Inigo marrazki teknikoak baino teknikoago, la, baina hemen hasi dira. Amaia Resende barkaiazu bikote, baino mikorak irikita dozkagu. Pablo, Fariba, mikorak irikita dozkagu, barkatu. Amaia Resende fake stop bat egiten ari zen. Esan du ibila 87. Si telesaia ikusten ari naiz oso gustua egia esan. Goiuri, hori dena dakigu interes kontua da. Zinemaldian gastatuko dela trolea on. Zinemaldian ez barkatu, Oscar sarietan. Oscar sarietan markatu. Ibila serie filo da fijo, porra, la. Tuizdariok 3. kafe egin barko zenukete. Bai, akaso bai. Ainhoa Marzolek domekan txoixo pintxo gabe gehatzea baino disgustu handiago hartu du. Oso ona, Xuri Beltza. Eta gero galdetu dute, lehenago galdetu dute, Inigo dantza eskoletan ondo, ez dakit jazut aurkitzen bezua, baino ikaragarri ondo arkakuxo. Nahi duzunean, batez ere, pixkat old style dantzetan naiz ona, balsa, tangoa, horrelako gozetan, nahi reggaetoia dantzatzera ez eraman. Bueno, igual bai. Twista. Twitcha. Eta suimare bai. Marianito batekin Bartzelonan. Goiuri, Kristau eskolako alaba, hemen onda, momentu handinetakoa. Zuzenean, ibilak esan nire talez ergomendioa Electric Dreams. Eta Xuri Beltzak berriro, egia alda? Amarrekoa! Bota tatxak!
Axuri beltzak dio, bai, gonbiatu beharko ligukete bertara solastera bideodi bidez. Noski, eta ona bertaratzeare, bai, Arkakuxo, nahi duzunean, Discord bidez, adibidez. Egun baten inberdeu, Twitchlarien bilkura. Baina programa osoa behar dugu. Programa osoa Jende honek itzi meserik ez du egiten. Bi ordu. Baina Axuri beltzak dio, goiuri oraindik gorrituta dabil. Ea, xuri beltza, barkatu. Hemen dator Arkakuxo, bide batez, lehen ez didala kasurik egin, baina inigo, zemuz dantza klaseak, zure aurrerepenen froga nahi dugu. Ui, nik ikusi nahi dut. Arkakuxo, ikusteko arazorik ez dago, nahi duzuenean, baino aurrez aurre eta gorputzez gorputz behar du izan. Beraz, zatozte gure saiora eta egingo dugu hemen dantza, badaukagu espazioa. Gure gune akustikoa garbitu, mikrofonak eta alde batera jarri, eta hor dantzarako tartea badaukagu. Emaiteko gaitasuna. Bigarren kafean gara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Eta barkatu entzule batek dio, zuek entzun da mundu beren biziotekean galdera etorri zait burura. Nola? Ui? Zuek entzun da mundu berean bizi otegaren etorri zait burura. Lagun Imanol. Agian bai eta agian ez? Baina beste munduaren edo mundu beraren sakontasunetan ere pixi bat murgildu behar dugu. Edo norberaren sakontasunan ez dakit non murgildu behar dugun. Noragoaz, Fariba? Bipassanara. Wow. Eta zer da Vipassana? Bueno, Vipassanara eta beste leku batzuetara jungo gara. Vipassana, kesan nahi duena da, gauzak diren bezala ikustea. Indiako meditazio teknikarik antzindarienetariko bat da. Gotama Budak berraurkitu zuen duela orain dela 2005 bat urte edo, mindfulnessa bezala. Eta berak irakatsi zuen gaitz unibertsalentzako erremedio unibertsal bezala, hau da, arte bezala, bizitzeko artea bera. Gugik badaukagu bizitzeko arte desente, ez? Inigo igual hortik joan galdera. Ez da egi? Ni uste baietz. Bueno, teknika hau da teknika sektario bat. Hau da, ez goazkarela jungo aratago. Eta bueno, teknika honen helburua da sendatzea, eta ez bakarrik gaixotasuna sendatzea, giza sufrimenduaren funtsezko sendatzea baizik. Vipassana autobeaketaren bidez, auto eraldatzeko bide bat da. Adimenaren eta gorputzaren arteko lotura sakonean konzentratzean datza, eta bien arteko autoesplorazioa eta beaketan oinarrituta dago. Buruko esgarbintasunak edo laino beltzoiek, ez? Desegiten dituena. Buruko esgarbintasunak txampu bat ez itzin bartzen egura, ez? Burmuinaz, pentsamenduaz, ari zara, ez da? Bale. Hori da. Eta ondorioz, maitasunaz eta errukiz betetako buru orekatua albidetzen duen, teknika bada. Ez da gutxi, Ez da gutxi. Kontzientzia areagotzea, autokontrola eta bakea lortzea helburu ere baditu. Eta Budaren garaitik, Vipassana gaur egunera arte transmititua izan da, etengabeko maisu kate baten bidez. Hindu jatorrikoa bada ere, gaur egungo maisua Goenka jauna, Birmanian jaio zen, eta ondoren Indiara joan zen, 1979an, eta hasi zen Vipassana irakasten. Ordutik arraza eta erlijio guztietako milaka laguni irakatsi ziren, bai ekialdean, bai zein mendebaldean, eta 1982an hasi zen Vipassanako ikastaroen gorakada bera.
Eta honen eta beste gai batzuen inguruan sakontzeko, Baraka Psikologia Integraleko Institutuan ari den Pablo Lasa ekarri dugu gaur. Baraka jabeatzen, 97an sortu zen, bizitzan zehar, kontzientzian ematen den garapena aztertzeko asmo batekin. Perspektiba integral, integratibo, euren esanetan, eta integratzailea kontuan izan da. Institutoan ikasteko eta elkarbizitzarako komunitate bat osatu bat antolatua dago. Galdetuko zuen, zer da psikologia integrala? Modu xume baten esan da, askuntza eta kreatibitatearen bidez ongizatea bilatzen duen edo helburu duen kontzientzia eredu bat da. Nahi dugun egoera emozionalera iristen lagunduko diguna, betetasun egoerara eramango gaituena, eta gure kontzientzia garatu eta sufrimendua ekiditen lagunduko diguna. Horrela esan da, erreza ematen du. Erreza ematen du, bai. Wow. Eta horrez gain, bizi kalitate hobe baterako modelo terapeutiko desberdinak eskainiko dizkigu, eredu edo ikaskuntza honetan, persona da, funtsezkoena, norbanakoa, norbere burua da zentroa. Lehenengo instituto, Psikologia Integraleko Institutoa, 1988an sortu zen, Ken Wilber izeneko idazle, filosofo eta psikologo baten eskutik. Esan beharra da, Donostin dauela, Baraka deitzen den zentro hau, lan talde izugarria daukazue, psikoterapia irakasten dozue, sufritzen ari den personei laguntzen diozue, eriotzarako bidean dauden personak ere bai, arte terapia ere badaukazue irakasgai moduan, yoga eredu desberdinak, psikoterapeutak, yoga terapeutak, siatzuko formazioak, goi mailako mindfulness instruktoreak, dantzaren bidezko eraldaketa psikologian adituak, Dharma eskola ere desente aipatzen da. Ongi etorri Pablo Lasa. Kaixo. Eskerrik asko gurekin egotearren. Gauzat esan barrizet bioi, elkarrizketa abiatu aurretik, Entzule batek idatzi digu lehen, esateko, zuek entzun da mundu berean biziote garen galdera etorri zait burura. Oraintxe idatzi du berriro, Baraka Institutua, bai, mundu berean bizi gaituk. Zer polite! Zesango dio, saio poliedrikoa deka, Imanol. Honeako eta txarreako. Pablo Lasa bipasan meditatzailea da. Dharmaren ikerketaren inguruan lan batzuk egin izan ditu. Barakan ezitako mindfulnesseko irakaslea bada, samsara nabigatzailea, gero kontatuko digu apur bat igual zer dan samsara bera. Eta musikaria, kompositorea, irakaslea, aktorea, programatzaile informatikoa, meditatzailea eta 3 alabaren aita ere bada. Bai, neska. Ematen aldizu denpora. Zakidu, bukatu aldugu, esesioa, daramagu, dena presentatzen. Guzti horretarako denpora ematen dizu? Badakizu, gizaki renazensista hori ez. Nun gauza asko ikutu, eta ez dakit zerbait ikutzen zuen, baina gauza asko bizi izan dugu bizitzan bai. Poliedrikoa da, bera, bai. Samsara zer den ez dakizurentzat, samsara hitzaren itzulpen literala da beti iraungo duen ibilaldi bat. Zein da zure ibilaldia, Pablo? Hasi gara horrela zabal-zabalean eta bota diogu aldera hola zabal-zabalean. Ibilbidea da bizitzeko eta ikasteko eta azitzeko gogoak. Beti egin izan dut gustoko nahi nuena, eta beti hortik jardu dut, beti, ez begiratzen ez tituluak, ez dirua, ez ezer, ez baizik eta behar nuena eta sentitzen nuena. Eta azken urteetan, azken desente batzutan, meditazio bidea azkenean bide guztiak ustartu edo batzen dituen bide bat. Behar zen duena igual gehien batzen bakea, behar bada. Bakea orain ikusten dut behar nuela. Lehen ez nuen pentsatzen bakea behar nuela, lehen behar nuen bizi. Eta orain bizitzaren parte bat edo igual alde garrantzitsu bat bakea dela ikusten dut, eta igual hau pertsonalitatearekin dauki ikusirik, bakoitza da dan bezalakoa, bakoitzak behar dut bilatzen du
behar du eta bilatzen duena. Bilatzen bali badu, noski. Eta Vipassana meditazio mota bat da, ez? Mindfulnessa ere irakasten duzu, bien arteko loturaren bat baldao? Bai, noski. Bueno, Vipassana da, guk erabatean behatzaile hutsak gara. Zuk lehen ondo esan duzu, guk errealitatearen egia edo behatzen dugu edo bilatzen dugu edo hausnartzen dugu, ez? Eta errealitatea da gu garena. Lehen hortzegoen, mundu berean biziak gara, ez, bakotxa bere munduan bizira. Persona bezain beste mundu, ez? Eta tenak iguala gara, iguala, baina bakotxak bere errealitatea sortzen du. Eta guk Vipassanan, errealitate hori hausnartu eta pixkanaka txikitu edo behatu egiten dugu, ikusteko nolakoa garen. Eta nolakoa garen da, erabatean ikustea ere nola sufritzen dugun, eta ikusita nola sufritzen dugun, pixkanaka, orekatu egiten geha, bai gorputza, eta bai burua, eta edo burmuina, ez dakit nola esan duzuen. Hori da, eta hor sartzen da baita mindfulnessa, ez? Berak hori da hitzak esaten duen bezala, burua mindful, ez? Burua momentu horretan edo pentsamendu horretan modu oso baten izatea, ez? Beitu, mindfulnessa Vipassanatik jan edo edan egiten du, ez? Gertatzen da mindfulnessa gelditzen dela erabatean, ongi izate dago behar bat desorekatuta dagoen norbait edo erabatean nahi duen bilatu norbait oreka edo mindfulness bilatzen du orekatzeko, lasaitzeko, hobeto bizitzeko, baina Vipassanan beste pauso bat ematen dugu, eta Vipassanan esnatze espirituala, beste, guk ez da bakarrik nik ondo egotea baizik eta nik nahi dut azitu, ikasi, hemendikan bide batekin, ez? Eta Vipassanak beste pauso bat ematen du, eta Budak erakutsi zigune naturarekin eta zer garenarekin jakinduriak eta ez. Eta mindfulness gelditzen da era batean, mindfulness jaio zan estatu batuetan, jaio edo izena eman zion Kabat-Zinn jaunak duela 30 urte, ez dakizen bat urte, berak helburu bat zeukan, ez? Sufrimendu handia zeon eta nahi zuen sesio batzuk era batean planteatu jendea hobeto bizitzeko. Orduan, programa bat da bezala, mindfulness programa bat da, ez? Edo programa baten hasierak, ez? Gero hortikan, esan dudan bezala Vipassana, beste pauso batzuk ematen ditu edo ez dakit ulertu diazun? Aratago dona, bai. Bueno, azkenean mindfulnessa edo Vipassana igual ez da inezaguna huella da mindfulnessa modan dagoela, ez? Eta azkenean modu batera edo bestera oso erakargarriak egiten zaizkigun arloak die, ez? Printzipioz, ez? Onura mentala eskaintzen dizkiguten doktrina, filosofia edo terapia hauek. Baina egia da baita normalean bigarren plano edo azken plano baten uzten ditugula askotan guk geu pentsatzen dugulako guk geu gurukabuz ongizate hori topatuko aldugula edo hor a la vuelta de la esquina ongo dela eta ez da horrela, ez? Zerk eraman zintuen zu, ez? Horretan sakontzera edo behar izan hori izatera momentu konkreturen bat izan zen, egoera limiteren bat edo... Agian beti bizitzan nire prozesoan, ez? Beti espiritualitatea leku bat zeukan, ez? Eta hasiera batean balin bazan bastakit, adibidez, Oteiza eukidut momentu askotan nire... Oteiza eta Utsuneak? Utsuneak, bai. Eta gero Carlos Castaneda, ere beste pertsonaje interesgarri bat nire bizitzan bere parte izan duela, ez? Eta azkenean, pentsatzen ikasira bat meditazioa zala gauza bat, un poco light ematen zuen bino, sakona da, sinintzen sartzen eta leku sakona da. Zerk eraman nindun, azitzea. Neri beti bizitzan hazi, ez dakit nola esan, heldutasun batea, crecer. Hori da, trascender, retrascenditu. Trascender, crecer, bai, ni euskeraz, euskaldun zaharra naiz, baina hauekin teknikoki, balitut nire gauzak.
Ez, bai, azkenean sartzen zea, eta konturatzen zea, bizitzarako zenbat balio duen, ez? Zenbat balio duen, barnera begiratzea, zenbat balio duen. Orduan mindfulnessak zeuzelan, momentu, pentsamendu edo kintza batean guztiz konzentratuta egotera bultzatzen gaituen hori da, ez? 100%, eta... Barkatu, arazoa ditugu, barkatu. Edo disfrutatzen... bizitza disfrutatzen da. Bizitza. Guk nahi dugu bizitza disfrutatu ikasi. Baina badago hor gauzatxo bat, ez? Pentsatzen dugu konzentratzea dela helburua. Eta ez da helburua hori. Gure helburua da errealitatea ikustea. Eta errealitatean ikusten duzunean, pixkanako konturatzen zea trampak daudela. Zuk egiten dituzun trampak. Eta trampa horiek pixkanaka, nola esaten da, deshaziendo edo... Desegiten edo... Nola? Desegiten, ikusi eta desegiten dira, eta hor da gure lana. Claro, ze gertatzen da hor, konzentrazioa badagoela parte handi batean, eta baita ere pixkanaka konzentrazioa areagotzen dela. Baina beti pentsatzen dugu, ez ni nahi dut konzentratuta, nik ez dut nahi konzentratu, ni nahi dut ikusi, behatu, errealitatea, eta hori konzentrazio batean sartzen nago. Adimen kontzientea, ez? Bai. Ez que badakizu ze gertatzen da, tradizioetan egonda eztabaida handi bat, zein bertzan, vipassana edo samadhi deitzen zaiona, konzentrazioa. Eta orduan, konzentrazio arloan sartu dirien asko, azkenean gelditzen zea hipnosi punto batean. Ez da derrigorrezkoa, binon gertatzen da. Eta tortzen da, demagun goxotasun bat, konzentrazio bat, plano guztia pikuta juten die, eta hor zaude zure bakarrik, ez dakit nun, ez? Eta gaur egun hor bai interneten, eta bai Facebooken, eta gauza asko saltzen dago, ez? Era batean, honea iriste, hau zo zaie da, ordu asko erdea, bogeak ingo zuen, hanbetia jondan, gaur egun hemen, gauza egitea, zaie da. Minon hori saltzen digute. Eta ez da gure bidea, ez da mindfulnessen bidea da azkenean, aizu, gure arazoa, sufrimendoaren arazoa da, ez dakigu gurekin egoten. Guk begiak itxita azten zean, nervioso jartzen, oi ama, keago, zer, nahi dut ez du, urduri nago, nahi dut altxatu, hori da gure arazoa. Justuren txentzule batek bota digu galdera bat, oso harira, Pablorentzat galdera, zer iritzi duzu mindfulnessaren erabilera komertzial berri honen inguruan, zoriontsu izan zintezke nahi baduzu, Mr. Wonderful jendea, eta enpresek esutzeko ere erabiltzen ote duten, ez? Hortxe bota izkigu. Beitu, deitzen diote Mindfulness. Badu izena dagoeneko. Interesgarria, Mindfulness, hau da, bai, bat desastre bat. Bueno, desastre, ez da desastrea, beitu. Duela 30 urte, meditatzen zuen tipo batek, zan... un hippie colgao. Orduan, hori nola ingo duzu hori, gauza hori, arraro, orduan, zientziaren bidez, psikologiaren bidez, gauzaren bidez, pixkanaka gizartean sartzen junda. Orduan, aterako da, mindfulness, funes, denatio aterako da, hemen interesgarriena da, kisakiak bizi garen gizartean gutxienez, barrura begiratzea hastea, eskezin dugu bizi horrela. Osea, kanpora begiratzen, pentsatzen etorkizuna edo zoriontasuna kanpoan egongo dela. Zoriontasuna dago barne trastenditzi batean. Orduan, mindfulness, funes, desgrazia, bueno, hortxe da, bere lan haiten, momentu honetan bere lan haiten. Benetan. Eta, bueno, horretarako erretiroak begiten dira, ez? Ez dakit, bipassanako erretiro edo, bueno, teknika horren barruen 10 egunetako erretiro... edo ikastaro antzeko bat erabiltzen duzue? Ez que esan duzu lehen Goenka aipatu duzu. Bai, Goenka. Eta Goenka da vipassana, bueno, hemen tradizioetan bezala bide asko daude, bideak badaude, eta Goenka da bide bat, ez? Interesgarria, oso pixka bat talibana dimagun, talibana esan ez, bueno, oso estriktuak dira bere, nik askotan egon naiz Goenkako erretiroetan, baina, bueno, erretiroa interesgarria da, oso interesgarria da. Zuk hasten zarenean bai mindfulness, bai vipassana arloan pixkanaka hurbiltzen, konturatzen zea, pausoak eta ematen hasten zarela, badago momentu batean non erretiroa behar da. Erretiroa da, erderaz esango du, droga dura natural.
erretiro batean sartzen zara, eta hor beste bat bezala ere ateratzen zara. Eta ez dut honekin esan nahi, bizitza aldatu no. Ez, baina hor zerbait gertatzen da. Hor zerbait gertatzen da, zeren zurekin egotea hainbeste ordu isiltasunean, geldiunean askoretan hainbeste ordu, ostrak, zurekin hurbiltzen zara, bapatean zu eta zu zaude bakarrik. Ja ez dago, gargardo bat hartuko, te buelta bat deitu, telefonoa, ez dago ezer zaude, zurekin eta zure realitatearekin bat egiten duzu hor. Eta hori, askotan klakak egoten dira, ez? Astentzia, asteburuko erretiro bat egiten, gero 10 egunekoa, gero 2 egunekoa, pixka batek gehiago lantzen mali baduzu, oso interesgarria erretiroak. Ni ikasle eta esate, erretiro bat gutxienez, bizitzan bintzat bat egin behar da. Bipasana erretiro bat, edo beste modu bateko... edozein erretiro bat da, ja esaten dugu, osea, lehen ere nola egiten zuten ejercizios espirituales, eta paizek eta egiten zuten, eta horrazkenean, egiten zuten bere hausnarketa, ez? Nik ez dut esango hori egiteko, baina interesgarriagoa zan hori egitea ezer baino. Baina, klaro, oso ezberdin da, nik sartzea erretiro batean nun ari naiz behitu, hemen pixka bat joga ingo dut, eta gero hau, eta gero isiltasun, eta ezer, edo Vipassana erretiro batean sartzea nun, aizu, eseri, eta egon zurekin, zure realitatearekin. Honek beste gauza bada. Bai, erretiro horren barruan momenture ematen beste gainontzekoekin erlazionatzen hasiko zara, ez? Zein da prozesua, zikera baten zeure buruarekin garri zaude, o beste gandi bananduta, edo... Erretiroko printzipio, zeintzuk izango die, bion, bat, isiltasuna. Bi, zuketzea inorekin harremanetan jartzen. Isiltasuna ez da bakarrik isiltasuna, ahozko isiltasuna, baizik eta gestuala ere bai. Osea, nik ez zaitut zuri erretiro batean begietara begiratzen da, ondo? Baizik eta nik nago nire buruarekin, nire gorputzarekin, nire realitatearekin. Eta gaina beste guztia da energia botatzea. Bitu, bakitze gertatzen den erretirotan. Ez dakit guztia ineri behintzat. Erretiroa bukatzen duzu zaidu hor sala hundi batean, jende asko edo gutxi berdin da, eserita eta ja zetize, hemendik atera eta ja bukatu da. Orduan ja hasi zaitezke hitz egiten. Eta hasten da jendea teatzen eta zu, eserita, ez du nahi atera. Jende guztiekin hitz egiten hastea, mesedez, eta hastentzea kanpoan entzuten. Jendea berotzen hasten da, eta hasieran hau txikia ez daugezuz, eta lamatzu ez da bat egun hitz egin gabe, eta baten hastentzea hitz egiten, eta hastentzea entzuten, eta oiz, horrea, zerta, gero bai, ateatzen zea, eta beste bat, hastentzea izketan, pixkan, berotzen zea, eta hortik 15 minutu asatezu. Nola nekatzen du, honek, hitz egiteak? Nola nekatzen du? Zenbat energia behar dugun hitz egiteko? Nei udarako kanpamentutan hori pasatzen zaiten, Lehenengo gunen iristen itzan, eta esaten nahi, nire oea ze ondo, edo ai jendea, edo ai kalea. Eta gero azkeniko gunen esaten nahi, zehu nahi, hemen gehatu nahi dut. Besteak indar gehiagi behar dut, beste guztiai aurre egiteko. Bai. Ze txoke handia, ez? Ze nola afrontatu behar dan realitatera buelta hori, ez? Normalean, erretiro bat eta gero, daramazu erretiroan oraindikan egun batzuk. Hau da, zure energia, zure indarra, zure begiratzeera eta dena bestera batea dago. Bestera batea. Gero pixkanaka zertentzea moldatzen, eta hortik, segun nolakoa erretiro batzuk, igual aste batzuk dira, edo beste batzutan, 10. erretiroan, igual 2 egunetan, nahi gertatu izan zeit hartu, erretiro haitzik kotxe hartu, eta alaba, bumba, 6 urtekoa. Kuriosoa da, zen niri behin, ez dakit hipnosi antzeko bat egin zidaten, ez? Olako leku oso atxegin batera eraman ninduten. Eta ondoren esan ziaten, orain bueltatu zaitezke, eta bitu, izan zen, 20 minututako zez, oso motxa. Eta esan ziaten, ja bueltatu zaitezke, eta nahi duzunean, altxa zure aulkitik, eta, jun zaitez. Eta enuen altxatu nahi. Enuen hitzegi nahi, nituen ez da begiak ireki nahi. Oso kuriosa da, leku horretan zaudenean, maten du ez da beste zer behar. Pablo, inoiz egin dizue, entzule batek egin duen broma, Pablo Lasa, L-H-A-S-S-A. Nepal. Egin dizute ez da. Sentitzi dugu, Marko, ondo zegoen, nire nahi ditu zain, pentsatu, hau inoiz egingo zioten, Pablori.
Bueno, guk egia esan, gure helburua komunitate bezala da heldutzea, osea, jendearen sufrimendua pixkanaka areagotzea ez barkatu. No zen da kontragoa. Desagertaraztea edo desagertzea desegitea. gauza handia da, gauza gehiek esatea da, pero gutxitzea. Behintzat, bai. Eta, bueno, honek dauke ikusirik heldutasun psikologikoarekin, eta esnatze espiritualarekin, eta bakoitzak bere barruak, eta berarekin lagun egitea. Bere barruekin lagun egitea. Eta aipatzen duzunean, bide hori hipnosiarena. Hipnosia. Guk nahi dugu gizartea aldatu. Osea, iraultza dago. Eta ez da iraultza bakoitzak esatu duzunean barnokoak ikusita ni bakarrik geldituko naiz etxean, keba? Batek barruan ikusten duenean orduan bestearen sufrimendua ikusten du, eta laguntza, ateratzen da, laguntza. Beraz hor, empatiak eta errukiak leku garrantzitsu hartzen du, ez? Bai, noski. Bale, eta, bueno, apurrete bukatzen juteko baraka hitzak bauka bere esan nahia, ez? Eta doain bat, magia, bedinkazioa, hitz nahiko esanguratsua da. Bata, horako zerbait suertea edo. Suertea daukena edo suerte erabat esateko suertea eukizazu. Eta, etorriko zait, txorrada bat burura, etorri zait, baina, duela gutxi pelikula batean, ez dakitzi pelikula, espainol pelikula batean, esaten zuten, el primo de Rivera, ez dakitzi, mucho baraka esaten zulago. Duela gutxi pelikula batean agertu da, hori, dator, Marrueko zenta esaten zuten, arabiar mundutik dator, Bai, islameko doktrinaren batetik edo. Ez dakit, Pablo, zoragarria da, zurekin sola esan ibiltzea, ez dakit erretiroren bat edo prestatuta daukazun lasterrerako, edo... Orain, ia, jende, komunitate erdia ez nion, batzuk badaude erretiro batean, eginon, monja leku batean hor daude Fernando da gure zuzendari maixua, eta berak igidatutako erretiro batean hor daude, 8 egun, juntzien ostiralean, eta igandean edo, torreko die. Bueno, aurten oso, COVID-ekin eta presentziala arazo asko, erretiro gutxi egiten ari gea, jendea bakizu, osea, naizta segurtasun neurriak, eta orain dakigu zeintzu dira, zen duela 8 hilabetez genikigun, iazko retiro guztiak edo asko pikuta juntzien, osea, gauza dago arraroa. Hasi gea online gauza asko egiten ari gea, erdia bion gehiago dena, bai. Bueno, bani ziur bat ematera apuntatuko naizela. Ez da egia izango. Bai, gainera, esan behar dut, bitu, liburu hau oparitu dugula, Fernando Rodríguez Bornaetxe dara zuen zuzendaria, ez? Barakakoa, Bornaetxe Mindfulness, arreta konstientea, deitzen da liburu hau, jakinduria lortzeko zuzeneko bidea. Eta esango dizuet, liburu hori munduan hitz egingo da liburu honetaz. Eta ez da txorrada bat, Badi danok, hitz egingo da. Euskeraz, hau honetaz ez detuzte, baina ingelesez aterako denarekin, bai. Bueno, gure mundu txikian euskeraz hitz egingo dugu berataz, baina haren nanai ingelesiztunak munduari buelta mango mendio. Bueno, Fernando Rodríguez Bornaetxeren Mindfulness arreta kontzientea liburu hau gomendatzen digu gure entzulei. Fari, ikusten duzu gure maila, ez da? Bai. Gure liburu elkartruk egunea. Guztioik buelta, dute mundule bai. Buelta asko. Fari, hori irakurrita, onera bueltan nahi dugu. Ziur, hori da. Gure agendatxan jarriko du nor daukan, eta buelta eta elkartrukeak jarrai dezala. Mila esker placer bat izan da, Pablo. Naizun arte. Vale, zuei, mila esker. Mila esker, Pablo. Izan ondo. Mila esker. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. But how do I choose which site I should use? It depends
depends on what you're looking for. A friend! A fling! Or something more. With all these sites, you won't get stuck. Use Tinder if you wanna find it fast. Or take it slow. eHarmony's the way to go. With scientific questionnaires that match you into perfect pairs. Use OkCupid. If you're gay, then Grindr will help you on your way. Use Zooscore, match your Christian mingle. Dating Scout. You won't be single. Online dating is the way to go. And there's always Craigslist. I will not be shy, I'm gonna try. I bet I'll find the reason why so many people like me use online dating to help them find their dream. There I may be scared, I won't despair. I'll soon ensnare the perfect pairing that I've wanted for years. Nik internet bidez ligatzari buruz hitz egingo dizuet. Ui ba! Hori ere interesgarria da, ezta? Hor badago mindfulnesserako tarterik? Hor badago mindfulnesserako tartea, behar da mindfulnessa. Internetek pertsonen arteko harremanak irauli ditu. 24 orduz asteko 7 egunetan komunikatzeko aukera izate horrek gizartea berregituratu du eta inoiz imaginatuko ez genituen ohitura eta jokabide berriak hartzera bultzatu gaitu. Maitasunaren alorrean, maitasuna, zenbat gustatzen zegoen horri buruz hitz egitea. WhatsApp eta berehalako mezularitzako beste aplikazio batzuei esker letrista bihurtu gara. Bueno, letristak edo poetak, konposatzaileak edo asko idazten duen jendea. Eta horrela, tabernetan genituen hitzorduetan elkar ezagutzetik pantaila baten bidez ezagutzera pasa gara. Eta hori ez dago gaizki, izan ere ni bezala lotxatia balin bazara. Erratzasun handiagoz moldatzen lagundu digute horrelako aplikazioek, baina jokabide asko ere sortu ditu. Batzuk jada gauzatzen genituen arren, teknologiaren ondorioz indartu egin direnak. Kontzeptu horiek azalduko ditugu edo saiatuko gara, eta euskerazko izen bat jartzen saiatuko gara. Izan ere, ingelesezko hitzak erabiltzen ditugu orain. Ghosting, benching, breadcrumbing, eta ingelesak dagoeneko hartu ditu Euskal Herriko txokoak. Basque Culinary Center, Basque Cyber Security Center, BRTA Basque Research and Technology Alliance, San Sebastian Film Festival... Norbaitek azkeneko segunduetan jarri badu irratia, ingelesezko kate bat entzuten ari zela pentsatuko luke. Welcome to the second coffee. Keep calm and the second coffee. Horregatik eta atzo hizkuntzaren eguna izan zenez, euskaratu egingo ditugu desengainu digitalaren tendentziak. Ingelesak ezin dizkigu maitasun kontuak inbaditu. Not possible. Ez da posible. Ezin diteke. Beraz, entzun. Hartu apunteak, Lehenengo kontzeptuarekin hasiko naiz. Vale. Ghosting. Ghosting Idatzita, duzue? Mamu bezala, ghosting. Ghost ing. Ezagutzen duzue? Iniko edara gutxi zautu nabenten goz. Agian da behar bada ezagunena. Ghostinga haustura sentimentalaren teknikarik atemporalena da. Haustura sentimentalen nazioarteko teknika erabiliena. Ghost, mamua, izen ingelesetik dator. Tinder, WhatsApp, kaixomaitia.eus eta bestelakoen bidez norbait ezagutzen ari zarenean, eta bat-batean eta itxurazko arrazoirik gabe pertsona hori erantzuteari utzi eta desagertu egiten denean gertatzen da. Eta gainera ez duzu sekularen berriri jasotzen. Ghostinga egiteak milaka arrazoiri erantzun dizaioke, baina prozedura hau gauzatzeko arrazoi nagusia agurrari dagokion moduan aurre egin nahi ez izatea da. Ghostinga egiten duena funtsean koldarrutxa da. Egoera nolakoa den azalduko digugu Jorik. Venga, a ber. Egoera honakoa da. Ari zara norbait ezagutu duzu, bai Tinderretik, bai Instagrametik, edo kaixomaitia.eusetik, edo Grinderretik, edo Bambletik, edo Adopta un Tiotik. Jose! Oiz ez zautzen? Adopta un tío. Bai? Ai, ama.
Ai, ama esan dut ez Amaia. Begiratu dit Amaia. Ez, nik ez dutelako ezagutzen. Bueno, ezkera horretan murgilduko, Ba, internet bidez ezagutu duzu norbait. Eta bezu bat idatzi duzu WhatsApp bidez. Eta ez izu erantzuten. Beraz, mezu pribatu bat bidaltzen diozu Facebooketik. Eta ez du Facebooken erantzuten. Beraz, Twitterri begiratzea erabakitzen duzu. Kontua da, interneteko konexioa ez dela lurrundu hiriko beregunean. Ze konkisako azken atala komentatzen ari da. Lander Garroren iruzpalautxio bertxiatu ditu eta Jon Maiaren mikroipuñari erantzun dio. Amaiera alternatiboak eman dizkio. Beraz, Instagramen sartu zara eta ikusi duzu, ara, argazki berri bat jarri du. Eta WhatsAppen tikurdin bikoitza. Zorionak, mamuen klubeko bazkide berrien azara. Hemen aurkituko dituzu, Kasper, Damabeltza, Kanterbilioko mamua, Bitel Luis eta Arraldeko Maria Luisa. Azken urteotan Tinder bezalako online sare sozialen eta WhatsApp bezalako bat-bateko mezularitzako aplikazioen erabilera areagotzearekin ghostinga egitea errazagoa eta eraginkorragoa bihurtu da. Seinaleak argiak izaten dira. Mamu emaiak atzlodi bat irristatu besterik ez du egin behar harremanarekin amaitzeko. Erosoa da, eta koldarra, eta berekoia, eta arduragabea. Baina nola esan dezakegu ghosting euskaraz? Ba, esan dugu ghosting ingelesezko ghost hitzetik datorrela eta ghostek mamua esan nahi du. Ba, mamua hitzarekin jarraitu nahi badugu, mamutu eginda, mamu bihurtu da, mamuaren egin dit, edo bestela euskal ohiturei eutxiz, ternuara joan da. Aizu eta lenguan aipatu zen idan beste ezagutzen ari zinean pertsona horrekin zenuz? Ternuara joan da. Baina badaude teknika gehiago, Hoi ba. Ghostinga ezagutzen zenutela esan didazue, baina Bai. bentsina? Bentsina? Bentsina da pertsona bat aulkian uztea, beste aukere kutxe egiten dizutenean une hon bat pasatzeko. Hau da, ordezko bat izatea. Bench hitz ingelesetik dator, eta bench hitzak bai aulki edo bankillo esan nahi du. Hau da, noizbehinkako elkarrizketa bat edukitzen duzu berarekin. Badazpada ere hor zaudela egiaztatzeko helburu bakarrarekin. Norbaitek bentsin egiten badizu oso probabilitate gutxirekin burutuko da erlazioa. Bere helburua noizean behin zurekin hitz egitea baita, besterik gabe. Gainera arduratzen da, bentsin egiten duena zu erne egoteaz. Ba, hitzorduekin, WhatsAppeko elkarrizketekin, edo une horretan bururatzen zaion bezala. Eta honen bertsio sexuala ere badago. Ez zu zurekin konprometitu nahi, baina festatik itzultzen denean, deitu egiten zaitu, atea irikitzen diozun. Ui... Baina azaldu berri dudana esaldi bakarrean ere laburbildu daiteke. Bentsina da, zurekin hitz egin nahi dut, ederra eta desiratua sentiarazten nahuelako, baina ez dut zurekin geratzeko gogorik. Bentsin on bat egiteko normalean breadcrumbing egin behar da. Jo, hasi gea, kontzeptu gehiago, hau ere ingelesez, breadcrumbing, ogi puxika... Ogi mamia. Ogi mamia. Zer da breadcrumbing? Ba, breadcrumb hitzak ogi mamia esan nahi du, beraz, breadcrumbinga dosi txiki horiek dira. WhatsAppen konbertsazio sakonik ez, baina nabizean behin zer moduz idazten dizunean, eta gero ez dizunean beste zer esaten. Edo aurrez aurreri egiten da, pertsona horiekin oheratzen gara batzuetan, baina hurrengo egunean ezer geratatu ez balitz bezala jokatzen dute, eta egun batzuk geroago bi kopa gehiagorekin zu ikusi nahi zaituztela idazten dizute. Beraz, labur bilduta. Bentsin egiten badizute, aulkian zaude, jokatzeko zai, baina entrenatzaileak beti aukeratuko du beste jokalari bat, edo batzuk. Eta nola esan genezake bentsina euskaraz? Ba, erraz, bentsina egin didate beharrean, zuaitz gurutxagarena egin didate. Edo zuaitz gurutxaga naiz. Oi ba!
Badakizue, ez daukagu ezer Zuhaitz Gurruchagaren Oso laguna dugu batzuk, adi, esan behar dezun. Baina Zuhaitz Gurrutxaga 4 denboraldiz aritu zen futbolean lehenengo mailan, eta 150 partidu ingurutik 37 jokatu zuen bakarrik. Besteetan bentxinean egon zen. Eta horietako batzutan minutu eskas batzu bakarrik jokatu zituen, barkatu. Mallorcaren aurka 2003an adibidez, minutu bakar bat jokatu zuen, eta urte berean Espainolaren aurka 3 minutu. Izango da, Zuhaitz Gurrutxaga jokatutako minutu bakoitzeko errentagarritasun ekonomiko handienetako atera den gizana, eta ez diot nik, bera kontatzen du bere monologoan, bere bakarrizketan, eta uste dut oraintxe, boga-bogan da bilela antzoki, eta horren inguruan ere egiten duela bere buruari buruz barre. Beraz, bentsin bat badugu gure bizitzan, Zuhaitz Gurrutxaga bat egiten ari zaizkigun norbait. Hoi da, edo Zuhaitz Gurrutxaga gara, pertsona horrentzat. Bueno, eta baizki, Zuhaitz Gurrutxaga tipo majoa, Zuhaitz azek izon puxka dio, entzule batek gure... Baina badugu kontzeptu gehiago? Beste bat, hau da berriena. Ui, ama. Hau da The Lemming. Neia breadcrumbin horrekin akatu nauzu? Entzun. The Lemming. Hau da desberdinena agian. Lemmings bideojokotik dator, eta honek esan nahi du norbaitek bere bikotekidea uzten duenean, bere lagunik onenak bere bikotekidea utzi eta berehala. Hau da, nire lagun Maritxuk bere mutilarekin zuen erlazioa utzi du, eta beraz nik nire bikotearekin daukaden erlazioa uzten dut, Maritxurekin batera biak bikote gabe egoteko. Hori bai, lagun arteko fideltasuna. Serio izago gertatzen da? Bai. Ta zein da honen helburua? Horrela, elkarrekin itzul daitezke mozkor irteeren eta gau bateko amodio garai idealizatu horietara. Lagunak elkarrekin bihurrikeriak egiten, ez ala polilla. Mama. Bueno, egia esan orain ezin da gau ez mozkor zeratera, baina lemina egiten dutena ziurrenik egunez ere egingo dute. Hemen akaso badago psikologiatik edo bestelako azalpen sakonagorik zerbaitek begiak irekerazten dizkizu, konturatzen zara zura harremana izan. Ez. Elkartasun ariketa gutxa da. Hau da, nire laguna berriz soltero da, nire aspertunez. Alegia, Frantziako turreko maldetara ziklistak animatzera joaten dan Euskaltel Euskadiko fana bezala, baina askoz gertu gauko norbaitekin. Bikotekin utzi ezula? Guazen, venga, paranda. Nik ere utziko dut nire bikotekidea eta elkarrekin joango gara parandara. Eta bestela, aeroportura lehenengo egazkin hartzera norbaite. Oike. The Lemming. Baina hau esateko hitz bat ere behar dugu edo esaldire bat. Ze Lemming, esan dugun bezala, The Lemmings bideojokotik dator eta bideojoko hori ez zuten euskarara itzuli. Beraz, beste izen bat bilatu beharko dugu. Ea ba, pentsa ezagun. Vale. Daukagu egoera bat, non bikotekin utzi eta lagunak esaten du, ni zurekin. Nik ere nire bikotea utziko dut eta bio batea soltera. Zalantzarik gabe, bagoaz, bio, esutik eman da. Hori da, hori da egorea, dauzkagu bi lagun, plazetara irteten direnean, arrakastaren bila. Esan dezakegu Pantxo eta Peio holtzetara itzuli direla. Edo neskentzako bertsioa. Maixa eta Ixiar lan berria prestatzen ari dira. Maixa eta Ixiar lan berria prestatzen ari dira. Pantxoa eta Peio holtzetara itzuli dira. Norbaitek esan dizunean, entzun aldezu. Mikelek bere harremana bukatu duela eta bere kuadriako joginek ere neska utzi duela eta biok bihurrik eritan dabiltzela plazatatik. Pantxoa eta Peio itzuli itxun, Gaurkoz nahikoa dugu hiru kontzeptu horiekin. Testu inguruak egoera arruntenekin definitu ditugu, zergatiak modu orokorrean arrazoituz, baina orain hausnartu ezagun. Egoeraren batekin identifikatuta sentitu altzarete zuek gauzatu duzuelako? Erantzuna baiezkoa bazen, saiatu baloratzen zergatik egin duzun, eta tira egiten baduzu zure gain hartu ondorioak eta zuzen jokatu.
pantaiaren beste aldean pertsona badago, bere sentimendu eta gauzekin, inork ez du merezi horrelakoak jasatea. Eta horrelakoak gertatu bazaizkizu, pentsa ezazu pertsona horrek ez zuela benetan zurekin egon nahi. Beraz, eman eskerrak eta eman euskeraz. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta Goiuri Zeizarandiaren hausnarketetatik, Amaia Resende egiluzek prestatu digun hausnarketara. Biak giro ezberdinean, baina biek badute euskararekin halako lotura, eta horri ere heldu behar diogu. Euskara putzu sakon eta ilun bat zen, idatzi zuen Gabriel Arestik, musikatu zuen Urkok, eta abestu izan dugu euskaldunok urte luzeetan zehar. Urgazi bat atera zuten, genuen, eta dute haize kontrako ibilbidean. Euskal Herrian euskaraz aritu gara, egin dugu hitz, jolas eta lan. Horrela abestu zizkigun oskorrik Xabier Amurizaren hitzak. Euskal Herrian euskaraz, euskara baita Euskal Herri kantatu eta kontatu ziguten Altsasuko ikastoletako gaztetxoek. Esnebeltzak abestu zigun, zein luzea dena euskaraz bizitzeko ditugun pertsonen eta lekuen zerrenda. Euskaraz bizi nahi badugu, gau eta egun, eta euskaraz bizi nahi dugu. Ausardiaren egoak astinduz piztu genuen euskara. Akelarretan elkartuko ginela hitzeman genuen. Ez ginen zirriborro bat, deskartezikin bat laboaren horrietan. Behelainoa galdutako hitzak bai, baina egin genuen egan kantauri itsasotik ikus mugetara. Ez dizkigutelako inoiz egoak ebakiko. Akelarretan elkartu ginen eta baga bigaika abestu genuen Mikel Laboaren musikaz. Berak jarri baitio musika euskarari eta euskara musikari. Euskal Herrian 11 gara, Ken7 bertan ez dituguna kontuan hartuz, baina 2 bala gehituz 7 lurraldeekin batera ez dok 13. Eta ez dok 13, 13 baino gehiago garelako. Herri oso bat gara, asko eta bat. Guztiok gara euskaldun, guztiok anaiak gara. Baina batziren arrebak, lehen guzinak, izebak, amonak, lagunak. Errezen ituzten sorginen oinordeak eta irrifarra. Utzidazu kontatzen izarren artean, nola etorri ziren den denak. Nola eskatu zieten oiukatuz izar galduei, haien negar malkoek ernaltzezatela lurra. Eta negua joan zenean, eurek piztutako sutan erreko ziren berriz. Eurek, emakumeek, gure amonek, gure amek, bai eta izarok, aiorak edo anarik, kontatu eta kantatu digute euskaraz beti. Euskal Herri euskalduna irabazteko. Tradizioa erro eta gazteak tinko bereari. Batzuetan, ahaztu egiten zaigu, euskarak ere badituela aukerak, aurrera pausuak. Leteren 7 senideko famili batetik, J. Martinaren mahaiaren bueltan familia bat, asko ziren, baina ez dut gogoratzen zenbat abestera pasagara. Mikel Urdangarinek bere non geratzen den denbora baliatuz, denboraren atea ireki du kainakairekin koplak eta rapak abesteko.
Denok, guzti hauek eta guk, osatu dugu gaurko gure herria. Txomin Artolak abesten zizkigun aberriaren mugak, euskararenak, hautsi eta lau haitzetara abestu eta hitz egin dugu euskaraz. Aitorren hizkuntza zaharra nahi baitugu zabaldu. Zein hizkuntza ederra euskara guria. Zein ederra, zein aberatsa, zein geurea. Geurea eta nahi duenarena, naiz eta askok ez duten nahi, ez eurentzat, ez guretzat ere. Baina esaiguzu, begitara begira, hizkuntza hau ez dela geurea. Esaiguzu, herri faltsu bat izan dugula maite. Euskal Herrian gaude eta ze uste dute. Gure txikitako kantak, kanta ederrenak, euskera ziren gehienak. Eta guk egin dugu aukera, jalgi ginen euskaraz, erdera lagaz. Bagera, ziberu, bagire, ta Bizkaian Euskararen autua guk egiten dugu, baina askotan ze polita den euskarak gu aukeratzen gaituela pentsatzea. Etxean entzuten ikasi, ze polita ama hizkuntza. Etxean entzun gabe ere euskaraz aritzea, ze polita nortasuna. Euskaraz bizi, euskara bizi, ze polita euskara. bat bera dugu izkera, guztio gara euskaldun. Eta niri, hainbeste hitz eginez denbora pasa zait. Berriro estudiora itzuli naiz eta 10.000 aldiz, aspaldi hartu dudalakoan, kafea oztu zait berriz. Beraz, bigarren kafea hartu dut eta bihar berriro. Bagera, ziberu. Gure hizkuntza zarro bezain ederra, ekarri diguzuna, Amaia. Pozten naiz. Eskerrik asko, zorionak. Zuei. Ara, ban bagare, Gipuzkoan bagera, ziberu bagire, ta Bizkaian bagara, baita ere, Lapurdita Nafarra. Herri bat dugu osatzen, eta gure zabarkeriz ez da igun utzi hondatzen. Bagare, bagera, bagire, bagara, euskera askartzeko oraintxe dugu aukera. Bagare, bagera, bagire, bagara, Euskadi askatzeko oraintxe dugu aukera. Bagare, bagera, bagire, bagara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Like the legend of the phoenix, ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Love. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cause to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. We're up all night to get lucky. We're up all night to get lucky. We're up all night to get lucky.
What is this I'm feeling? If you wanna leave, I'm with it. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 Abiatu dugu gaurko saioa Ainhoa Marzolekin, Bartzelonarekin puri-purian tarteari hasiera emateko ginela aipatuz. Daft Punk taldeak agur esaten zuela, 28 urte atzean bi musikari frantziar, Gai Manuel de Omen Cristo eta Thomas Van Galterrek ortetutako bikoak ikaragarria bidean utzi duten kantutzarren zerrenda, musikari egindako ekarpena, eta neurri handi batean sortutako iraultza bera ere. Baina badoaz, horrelako kantutzarrak utzita. Hemen Pharrell Williams eta Nile Rodgersekin batera. Baina musika giroan agurtu eta musika giroan badugu zer kontatua, naizetik. Hoi da, ze batzuk badoaz, baina besteak itzule egiten dira. Naiz kontzertuek badituzte data berriak. Otsailaren 26tik 28ra ospatuko dira Hernanin. Pandemiaren larritasuna zela eta naiz kontzertuak atzeratzea erabaki zuen antolakuntzak duela aste batzuk. Guk zozketatu genituen sarrera batzuk. Eta egoera hobetu ahala data berriak finkatuko zirela iragarri zuten, halaxe izan da. Naiz kontzertuak bueltan dira datorren asteburuan Hernaniko kiroldegian. Eta zozketatu genituen sarrera horiek, dagoeneko badute, Noski. euren japek badituzte sarrerak, Noski. harremanetan izan dira naizeko lankideak eurekin, eta beraz, gozatu Noski, zuek. ze kartela berbera izango da. Eskakeitan, Brigadeloko, Deskontrol eta zea maiz. Gozatu zuek gainontzeko ezingo dugulako gozatu ezkarin privilegiotunak. Ez didazue utzi zozketan parte hartzen. Egia. Lanera joan barko duzu. Oh. She's up all night to the sun. Bagoaz, bigarren kafearen 157 atzean utzita. Maia Resende egiluz, mila esker eta bihar arte, ezta? Bai, neski. Fariba Xijanuri arte, datorren aste lehen arte. Datorren asten arte, eta gur gorka, gur bihar arte zadozku. Aio, Gorka. Goiuri Zeizarandia, bihar arte. Bihar arte. Eta zuei entzuleoi, egunero esaten dizuegu, plazer bat duzu, bihar arratsaldeko 4:00 aurrera, hemen izango gara. Maitena Salinasekin, Amaia Resenderekin, Junior Romatetekin, Goiuri Zeiza eta Bostok, Kutsipandi. Guk ez dugu gostina egiten. Ez, guk ez. Edo ez dugu kontatzen. Ez gara ternora joten. Izan ondo guztioi, bihar arte, aio. Keep calm and bigarren kafea.